Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Eutsi Pirinioak elkartearekin elkarlanean ari den ikerlari eta dinamizatzailea den Markekin hitz egingo dugu, eta ondoren Naizeneko Sararekin. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, osasun adierazle berriek arrisku larrian jarri dute Nafarroa. Argazkian, murrizketa osteguna nabarmentzen du. Gainera, ministerioak mugikortasunari edo perimetro itxiturei eragiten dieten neurriak gomendatu ditzakeela jakinarazten du. Baita, OMEk, Europako herrialdeetan pandemiaren hazkuntza ohartarazi duela ere. Gai honekin jarraituz, azkeneko egunean kasu gehien izan dituzten oinarrizko 10 eremuak Iruñean eta eskualdean daudela ere jasotzen du azal honek. Bestalde, Foru Gobernua 381 milioi eurogatik 6 bankurekin zorpetzen dela azpimarratzen du. Baita, Lizoainek eta Eguesek 600 lurrikara baino gehiago izan dituztela 6 hilabetean. Horretaz gain, Ixos, Otsoa, Lakarko, Uraren eta Klimaren sailekin egiten dela aipatzen du. Eta Nafarroan, martxoa baino lehen, pobrezia larria 125 jaitsi zela ere aipatzen du. Kirolarekin lotuta, Serafin Zubiri mendeurreneko ahotsa izango dela jakinarazten du, eta Izquierdo anaitatik selekziora doala nabarmentzen du. Bukatzeko, Kokot tabernarentzat saria izan dela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, familia enpresek Nafarroako aberastasun ekonomikoaren 48% ematen dutela da. Argazkian, 10etan amaitutako juebintxoa azpimarratzen du. Horretaz gain, fiskalak Koska Zaharreko 3 goi karguduni 4,5 urteko kartzela eskatu diela jakinarazten du. Gainera, Nafarroako datuak eskaintzen ditu. 6 hildako eta 454 positibo beste egun beltz batean. Honekin lotuta, osasunak ziun zenbatu dituen ez duela esaten aipatzen du. Bestalde, pandemiak ez duela aurren eskolaz kanpoko jardueren ohitura aldatzen jasotzen du komunikabide honek azalean. Gai aldatuz, Ricardo Bisus tenore Nafarra 89 urterekin hildela jakinarazten du. Baita Eva García Sáez de Urturi izan dela Planeta saria. Azkenik, Serafin Zubirik osasunaren mendeurreneko ereserkia abestuko duela nabarmentzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, ospitalean 622 pertsona daudela da, haietako 80 ziun. Argazkiaren bitartez aldiz, eskupilotan materiala badutela aipatzen du, baina finala egongo den ikusteko dagoela. Bestalde, politikari frantziarren etxeetan erregistroak izan direla jakinarazten du, osasun krisiaren kudeaketagatik. Gainera, EAJak eta PSEek oposizioarekin lehen akordioa itxi dutela ere nabarmentzen du, hau da, PP Ciudadanosekin. Horretaz gain, Altsasuren inguruko erreportaia iragartzen du, liskarretik 4 urte pasadiren honetan. Gai aldatuz, Parisen atzera pausoak eskola publikoan euskaraz murgiltzeari bidea ireki diola azpimarratzen du Garak. Eta azkenik, herri dirubideen Euskal Kontseiluak 2058 milioiko jaitsiera arintzeko defizitaren bidetik jo duela jakinarazten du. Berria ikus dezagun. Titularra, Foru Aldundiek aurten 2000 milioi euro gutxiago bilduko dutela da. Argazkian, hiriburuk murgiltze eredua izanen duela azpimarratzen du. Horretaz gain, polizia Frantziako hainbat agintariren etxeetan sartu dela jakinarazten du. Baita gaur, Parisek ordena publikorako iragarri zituen neurriei jarritako helegitea aztertuko dutela ere. Gainera, Maxime Reini argazkilari kazetariari egindako elkarrizketa dakar gaurko berriak. Bestalde, Elujarren nazioarteko aitortza nabarmentzen du. Gai aldatuz, hegoaldeko zahar-etxeetan COVID-19ak jota 1030 egoiliar hil direla jasotzen du azalean. Kiroletan, pilotako binakako txapelketako finala zalantzan dela aipatzen du. Eta bukatzeko, kulturarloan, Thierry Bizkarri kantari eta musikariari eskaintzen dio tartea.
Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Osasun Departamentuak gaur-gaurkoz ez duela Iruña itxiko da. Gainera, Lizoain, Arriasgoitin eta Eguesibarren abuztutik 600 lurrikara baino gehiago erregistratu dituztela jakinarazten du. Eta azkenik, Osasun Departamentuak arakatzaileei laguntzeko taldeak 30 langilerekin indartuko dituela nabarmentzen du komunikabide honek. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian, hiri mugikortasun iraunkorreko planaren hasierako onarpenaren ondoren, jendaurrean jartzea eta alegazioak aurkeztea 30 arte egin ahalko da. Atarrabiako hiri mugikortasun iraunkorreko planaren helburua mugikortasun eta hirigintza jasangarriak sustatzea da, herritarren desplazamendu beharrak murrizteko eta garraio publikoaren erabilera eta eraginkortasuna errazteko. Horretaz gain, euskara ikasteagatiko dirulaguntza deialdia egin dute, eta eskaerak aurkezteko epea urriaren 19tik 30 izanen da herritarrak hartzeko bulegoan. Baldintzak eta aurkeztu beharreko dokumentuak udalaren webgunean aurki daitezke. Bestalde, urriaren 23an kulturetxean rap lehiaketa eta abesti lehiaketa ospatuko dira. Lehiatzera aurkezteko azken eguna gaur da eta publiko bezala joateko internet bidez eskatu beharko dira gonbidapenak. Gai aldatuz, bihar arratsaldeko 5etan Ugly Dolls pelikula egongo da haurrentzat kulturetxeko antzokian €1 sarrerarekin. Igandean aldiz, Mentiras kotidianas antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da arratsaldeko 7:30 €6 sarreraren truke. Eta Atarrabiarekin bukatzeko, hurrengo asteazkenean urriaren 21ean, arratsaldeko 7etan eta emakumeen zineforumaren barne, Una pasteleria en Tokio filmaz gozatzeko aukera izanen da sarrera librearekin. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñeko udalak berriz ere gurasotasun positiboko taldeak sustatuko ditu ikasturte honetan. Gurasoei prestakuntza eskaintzeko estrategia pertsonal zein emozionalen eta hezkuntza estrategien inguruan prestakuntza ikastetxe publiko eta itunduetan eskainiko da. Guraso elkarteekin koordinatuta. Aurrez aurrekoa izatea aurreikusita dago, beti ere osasun egoerak ahalbidetzen badu. Hala ez balitz, online egiteko aukera baloratuko litzateke. Udalaren ekimen honen xedea da familiei gizarte eta hezkuntza baliabideak eskaintzea eta familiarteko bizikidetza positiboak erdiesteko prestakuntza lagungarria antolatzea. Guraso eredu egokiak landuko dira, elkarrekiko errespetua, ardura, malgutasuna eta tolerantzia oinarri dituen hezkuntza orekatua garatzeko. Programa garatu bitartean, hitzaldiak ematen dira, eta gurasotasun positiboko taldeak sortzen dira, ikastetxe bakoitzeko gurasoek osatuak, prestakuntza prozesua antolatzeko, elkarrizketa eta hausnarketa partekatua oinarri dituen guraso rola ardatz hartuta. Laguntza taldeetan arreta pertsonalizatuagoa ematen da, eta elkarri entzun eta esperientziak partekatzeko espazio gisa diseinatzen dira. Gurasoen autonomiaren alde egin nahi da, segurtasun eta autoestimu sentimendua zein jokamoldeak hobetuz. Parte hartzaileen benetako bizipenetatik, beraietatik abiatuta. Taldeak gaztelaniaz zein euskaraz osatu ahalko dira. Gainera, eta gai aldatuz, ikasturtean zehar ikastetxeetan zein erretiratuen elkarteetan eman ohi duen bide segurtasunari eta gizabidezko hezkuntzari buruzko prestakuntza eskaintzari heldu die berriz ere Iruñeko udaltzaingoak. Saioak egokitu egin dira indarrean dagoen segurtasun araudiarekin bat. Pasaren ikasturtean COVID-19 pandemiak eragindako egoerak gorabehera, 20.000 lagunek baino gehiagok parte hartu zuten prestakuntza programa horietako hitzaldi eta jardueretan. Iruñeko udaltzaingoko bide segurtasuneko alorraren menpe dagoen elkarbizitzaren aldeko hezkuntzako taldeak egiten du prestakuntza. Talde hori 2 azpitaldetan banatzen da, ematen den prestakuntzaren arabera. Bata bide hezkuntzako azpitaldea eta gizabidezko hezkuntzako azpitaldea bestea. Bide hezkuntzako azpitaldeak prestakuntza eskaintza berarekin jarraitzen du, funtsean, salbu lehen egiten ziren zenbait jardueren kasuan, araudi berriarekin ezin baitira egin. Horrela, bide segurtasuneko prestakuntza mantenduko da ikastetxeetan, udaltzainekin, ikastetxeetan eginen diren saio eta hitzaldietan, eta horietan polizia materiala eta patrulla autoak ere izanen dira. Jarduera horri gehitu behar zaizkie,
ikastetxeetan ezarritako zirkuituak eta aurrekin ikastetxe inguruetan egiten diren ibilbideak, irakasle eta poliziek lagunduta. Prestakuntza praktikoagoa emateko. Gizabidezko hezkuntzaren azpitaldearen kasuan, prestakuntza aurrez aurrekoa da oraindik ere, ikastetxeetako ikasgeletan edo horretarako behar den lekuetan. Hitzaldietan hainbat gai lantzen dira. Eskola jazarpena, bullyinga, ziberbullyinga, sare sozialei lotutako arriskuak eta izan daitezkeen delituak, genero berdintasuna eta genero indarkeria, alkohola eta drogak, jokoa eta online apustuak eta armen araudian jasotako delituak, labanen erabilera esate baterako. Prestakuntza zibiko hau hezkuntza ziklo bakoitzera egokitzen da eta dinamika praktiko eta erreflexiboen bidez egiten da, zeinetan ikasleek zein bertaratuek parte hartu eta laguntza ematen duten. Inteligentzia guztiak erabilita. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikusitzagun orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hobekuntzaren bidea hartuko du eguraldiak. Goizean oraindik leku askotan hodeiguneak gailenduko dira eta tarteka euri pixka bat egingo du. Alabaina, arratsalderako euri kontuak alboratu eta hodeitza saretuz joango da, ostartei paso emanaz. Nafarroa erdi eta hegoaldean ia goizean goizetik giro argia gailenduko da. Gainontzean, haizeak ere indarra galduko du. Arratsaldean eki ukitu txiki bat hartuz. Eta temperaturari dagokionez, egun sentiotz baten ondoren, maksimoak oraindik balio freskoetan geldituko badira ere, gorakadatxo bat atzemango da. Kostaldean 15 graduren bueltan geldituko dira, eta gainerakoan 10 eta 13 gradu artean.
Bihar, larunbatean, egonkortasunaren bideari eutsi eta itxura polita hartuko du eguraldiak. Egunsentiko behe-lainoak desegin ostean, giro argia gailenduko da. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak tartekatuko dira urdinguneekin. Hego ukituko haize leuna ibiliko da goizean, eta arratsaldean ipar-ekialdetik mugituko da. Temperatura maksimoak igo egingo dira, eta 15 gradutik gora kokatuko dira ia lurralde osoan. Minimoak berriz hotzak izango dira, eta Araba eta Nafarroako zenbait lekutan izotza egin dezake. Eta bukatzeko, igandean giro eguzkitsua eta temperatura 2 gradu gorago izango dugu. Goizean goiz, behe-laino batzuk sortuko badira ere, berehala desegin eta giro eguzkitsua gailenduko da ia denean. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak saretuta iritsiko dira, eta ez dute enbarazo handirik egingo. Haizea goizean hego edo hego-ekialdetik ibiliko da, eta arratsaldean ipar-ekialdera aldatuko da. Temperatura maksimoak larunbatekoak baino 2 edo 3 gradu altuagoak izango dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen gaurko eguneko efemeridekin. 1783ko urriaren 16ean, Parisen, Frantziako iraultzan, Maria Antoniette Louis XVI Frantziakoaren alarguna hil zuten. Horretaz gain, urriaren 16ean ere, 1854ean Oscar Wilde idazle irlandarra jaio zen. Gainera, 1946ko urriaren 16ean, Nurembergen, Alemanian, Nurembergeko epaiketak izan ziren eta 11 lider nazi urkatu zituzten. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 1978 urtean, Nazioarteko Komite Olimpikoaren lehendakari zen Avery Brundtlandek
Tommy Smith eta John Carlos atleta afroamerikarrak bota zituen apartheidpean zeuden Ameriketako Estatu Batuetako beltzen eskubide zibilak aldarrikatzeko protesten ikur izango zena egiteagatik. Kaixo, Mark, zer moduz? Ongi, egunon. Zer moduz zabiltza? Ongi, euripean duela aste batzuk hemen luzaiden, bai. Zarzu, lanean zabiltza ez, Eutsi Pirinioak elkartearekin, hor proiektu interesgarri batean, zaldi guztu kontatu honi buruz? Bai, hori azken hilabetetan elkarrekin ari gara lanean, eta hori, Conexiones Improbables ekimenen bitartez, eta hori, esperientzia hori zer da, hartzen dute kanpoko eragile bat, kasultan ni naiz kanpokoa, eta sartzen naiz kolektibo baten dinamika barnean, eta hor, elgarrekin ikusten dugu pixkat, gaur egungo egoera nolakoa den, eta beti prozesu horiek abiatzen dira erronka zehatz batetik, no? Eta kasuntan, Eutsi kooperatibak berpentsatu nahi zuen bere lana, duela 3 urte hasi zen haien jarduera, eta, joan den neguan aurkeztu zutenean erronka hori eta proiektu honen parte hartzeko berpentsatu nahi zuten haien jarduera. Baina gero, badakigun bezala, iritsi zaigu beste egoera berezi bat, ordean azkenean gure hausnarketa prozesua bihurtu da, hori, prozesu bat nun pentsatzen ari garen nola kokatu dezakegun Eutsiko jarduera gaur egungo testu inguruan. Orduan, hasieran egon zitekeen erronka aldatu da, ez? Gaur egungo egoera dela eta. Bai, arrunt aldatu da, bai. Eta zein da zure papera guzti honetan? Bai, Conexiones Improbablesen proposamena da, kanpoko eragile bat sartzen balin bada kolektibo batean, eta kanpokoa erran nahi dut ez bakarrik ni ez naizela kooperatibako kide bat, baizik eta nire lan arloa biziki urrun kokatzen da haien lanetik. Ordean, nire ikuspuntuak, nire tresnak edo baliabideak edo ikuspuntuak eta hori guztiak beste leku batetik etortzen dira. Ordean, elkartzen direlaik bi mundu horiek topaketa honetatik ateratzen dira edo sortzen dira esperu ez ditugun gauza batzuk, no? Ordean, nire kasuan, ni nator agroekologia mundutik, normalean egiten dut ikerketa parte hartzaileak eta hausnarketa kolektiboak bultzatzen dut edo zuzentzen dut, izatzailea bezala, lan egiten dut. Orduan, nik zer ekarri dut, alde batetik nire dinamizaziozko tresnak edo manerak, baina baita momentu ezberdinetan baita sartu ditut, edo esarri ditut mai gainean, agroekologiari buruzko ideia batzuk, hori proposamen bezala haien jardueran kokatzeko. Eta orain, ze fasetan zaudete? Ze suposatzen dut prozesuak fase desberdinak izango dituela, ez? Bai, hori, nola dena aldatu da, eta azken finean, azpian den helburua ez aldatu zen, eta haien erronka zen kooperatibaren jarduera berpentsatu. Ordean, birpentsatzen ari gara arrun. Baina, testu inguruak dena aldatu digu. Orduan, normalean,
horrelako, konexiones improbablesetik proposatzen dituzten prozesuak antolatzen dira sasoika, no? Pues, lau edo bost sasoien bidez. Orduan, jadanik egin ditugu 3 sasoi, edo 3 bilerak edo tailerrak, no? Eta, 2 falta zaizkigu, eta, karo, hasieran uda baino lehen, plangintza bat egin genuen, hori aldatu dugu, zenta haien egoera baita aldatu da, no? Orduan, udan zehar lan egin dugu, gero haiek aipatuko dizuete nola haiek lan egiten dute jende zarraekin, hemen Pirineoan, baita gorputza, baita burua lan egiteko, hobekio izaiteko hori zaharrak, no? Orduan, udan zehar egon gara pentsatzen nola segitu dezakete haien lanekin, baina telematikoki edo, presentziala ez den manera batetik. Orduan, garatzen ideia batzuk eta proposamen zehatz batzuk udazkenetatik aurrera haien lana segitzeko distantziaz, baina gero hasi da ikasturte berria eta ikusi dute, zerbait bai posible dela presentziala egitea, orduan berri sartu gara, pentsatzera nola egin dezakete presentziala, baina neurri berriarekin, ordean, ibili gara, hor tira, txekatzen, hori bideak, hori, bai. Aurrera jarraitzeko, alden moduan. Gainera, pertsona helduekin bada, suposatzen dut ez, teknologiekin ere oso zaila izango dela. Orduan, presentzialki ez bada, beste modu bat bilatzea hor, asko eragingo zeniote buruari. Bai, hori aspektu tekniko horiek egon dira mahai gainean, baina ere, eutxiko lana, bai, biztan da, lan egiten dute hori, hezkuntza fisikoa edo gero gauzak psikosozialak edo hori, habilidade psikologikoak eta hori, baita eta Pirineoko testu inguruan eutxiko lanen alde oso importante bat da jende horiek elkartzea, zenta gehienak bizi dira herri txikietan eta oso biziki jende gutxi ikusten dut egunera, haien, astean zehar, ordean eutxiko ekitaldiak biziki importanteak dira haien elkarrekin izaiteko. Ordean horri buruz baita egon gara pentsatzen, fizikoki elkartu ezin bada, nola bultzatu dezakegu haien artean harremanak distantziaz. Eta, ordean, kursatu izan dira hausnarketa teknikoagoak, baina baita orokorragoak, eta, helburu orokorre, nagusiei buruz egon gara eztabaidatzen, eta hori bai. Orduan, momentuz guztia izan dira hori eztabaidak eta balorazioak, ala ja egin duzu ekintza zuzenen bat edo neurriren bat hartu duzue? Bai, garatu ditugu edo dituzte, zenda azkenean lana egiten dute haiek, bai, ez dakit nolarran, pakete bat edo kaxa bat erran dugu, nun hor barruan badituzte hainbat baliabide, tresnak edo materialak, ekintza ariketak eta hori, eta garatzen ari gara prototipo bat, no? Ea hori, konfinamendua berriz iristen balin bazaigu edo hori, ukaiteko hori, produktu bat etxe banatzeko tal, no? Baina egia da, oraintxe bertan, momentuz hasi dira presentzialki herri batzuetan. Eta, pentsa, badakizu, eutxik lan egiten du
saregoitzetan, gero eskola batzuetan baita ekitaldiak egiten dituzte, Otsagin eta Garraldan, orduan haien lan egiteko koordinatzen dira baita zerbitzu sanitarioekin, eskolekin, udalekin, saregoitzekin, orduan baita hilabete horien zehar egon dira, bilerak egiten eta hori, beste eragile guztiekin, elkarrekin pentsatzeko, nola segituko dugun lan honekin gaur egungo egoeran. Eta momentuz nolako ari da izaten esperientzia zuretzat? Niretzat biziki ongi zen, eta ni Luzaiden bizi naiz dela 8 urte, eta orduan Pirineoan bizi naiz, haien baita Pirineoan daude, baina hemendik pixkat urrunago, eta nik aspalditik, ezagutzen nuen eutsi hor zegola, banekien hor zegola, baina berez ez nuen oso ongi ezagutzen haien lana, eta naizta nik ez du lan egiten arlo hontan, helduekin edo ez dakit, nola erran, arlo sozialean edo sanitarioan eta hori, mendiko herri guztietan zaharren presentzia biziki importantea da, erranen dut guk, naizta oraindik ez garela hain zaharrak, egunero bizitzen gara arazo hori, envejecimiento arazo hori, Pirineko herri guztietan, errealitate, ez dakit nola, lehenengo arazoa da, edo realitatea, orduan, interesa handia neukan barnetik ezagutzeko haien lana, eta baita, zergatik ez pentsatzeko ea posible izanen den, nire ohiko lanen ari batzuk ea posible izango ziren haien ekitaldietan txertatzea. Eta posiblea da? Bai. Egia erran, eztabaida hori pendiente dugu. Ordean, falta zaizkigun bi tailerretan hor ontaz sartuko gara. Ordean, bai, informalki egon gara, hitz egiten horri buruz, baina oraindik zehaztu behar dugu. Bai. Eta eutxiko kideen erantzuna nolakoa izan da? Zeagean, ez bazaude ohituratuta ez modu hontan lan egitera hain parte hartzailea eta hausnarketaren bidez, eta nolakoa izan da haien jarrera? Ona, biziki ona. Lehenengo tailerrak egin genuen ja aspaldin, bai, uztailan edo, eta egin genuen pixkat lehenengo 3 urten balorazio kolektibo bat, eta hori, pixkat, haien jarduera, ezakit nola, zatitu genitun, arloka, eta, egon ginen, ordu desente, hor eztabaidatzen, eta bai, biziki, nik ikusten nuen oso gustora zeudela, normalean badakizu, eguneroko erritmoak jaten dizu eta ezin duzu tarte bat hartu gelditzeko eta lasaiki denari buruz pentsatzeko, eta nik uste dut asko eskertu zutela horrelako ariketa bat egitea. Eta gero ja sartu ginen boragine hori, nola aldatuko dugun denak eta hori, baina bai, eta gero, egia da, eutxiko kide bat jadanik ezagutzen nuela, zenta azkenean haiek dira Pirineoko pertsona gazteak, nahiko motivatuak, orduan erresa da topaketa gune ezberdinetan, elgarrekin izaitea, esan nahi dut, hemen Pirineoan badaude, baditugu adibidez Pirineoko maila, da lan gune bat nun lantalde ezberdinak daude, eta baita udaletxeak, baiarako juntak eta hori, ordean bai topatu izan gira leku batzutan,
baina orain arte, bueno, lehen aldiko zeukan dugu aukera elgarrekin lan egiteko orduan. Haiek baita bazekiten hemen Luisaiden, katalan hori bazegola, agroekologia lanean, eta horian bai izan da aitzaki bat, bueno, pues benetan elkar ezagutzeko. Eta zuk eskaintzen dizkizun tresnak eta lan egiteko moduek gero iraungo dute eta balioa izango dute haien taldean? Bai, haiek batzuk jadanik ezagutzen zuten, adibidez, pues, taldeen dinamizazioaren tresnak eta hori, bai, ez dira izan hain berriak haiendako, eta orduan, eta nik uste du, baietz, oraindik pendiente dugu, baina komentatu dugu, informalki, plan, pues nik igual hori proposatuko nuke, eta hostia, bai, eta ziur nahi baietz, azken finean, hemengoak dira, eta ez bakarrik haiek, baizik eta helduak ordian, bueno, denok hemen Pirinoan lurraldea eta laborantza eta hori oso presentea da, baita Otsagiko eskolan gauza unitz egiten dituzte horri buruz, eskolako jantokian baratza bat dute, eta eutzitik jadanik lan egiten dute belaunaldi ezberdinen artean ekintza batzuk, eta bat da Otsagiko eskolako baratza. Ordian, bai, jadanik ari hontan lan egiten dute, orduan nik igual bai proposatuko dizkiet gauza batzuk, baina azken finean gutxi gora bera jadanik hasi dute lan hori. Eta aipatu duzu bi tailer falta zaizkizuela, badago nolabait data bat proiektu hau bukatzeko, baduzue data finko bat, egun hontarako bukatuta egon behar da? Bai, badago, bueno, data zehatza oraindik ez dugu, baina gutxi gora bera azaroaren 2. edo 3. astean, normalki, Iruñan egingo dugu amaierako topaketa. Beste bi proiektukin, zenta Antartika kultur kontainerrak bultzatu du ekimen hori, gero eskatu diote Conexiones Improbablesi bultzatzea hori, eta prozesuntan 3 esperientzia dira. Eta orduan, normalki, azaroan, 3ak topakutuko dugu, aurkeztuko dugu gure lana, eta ordean, bai, naizta oraindik zehatza, edo nik ez dakit data zehatzik oraindik, ben gutxi gora bera azaroaren 2. amabostaldian izango da amaiera, bai. Eta garrantzitsua iruditzen zaizu halako proiektuak sustatzea? Erran nahi duzu Conexiones Improbables eta hori? Bai, bueno, 3 proiektu desberdin hauek egitea eta gero elkarlan hauek. Bai, nik jadanik parte hartu nun duela 4 urte Conexiones Improbablesen dinamika batean, beste elkarte batekin, eta bai, nire ustez bai, ziki positiboa da, beraz, azken finean, hautatu dituzten 3 proiektuak arlo nahiko ezberdinetan lan egiten dute, ordean, bueno, biziki aukera ona da hori, pues, jende berriak ezagutzeko, eta normalean igual nik sekulan ez nintzen topatuko, ezakit, pues hori, beste talde bat lan egiten dute, Iruñako Aldezarreko gazteekin. Pues, biziki zaila izanen da nik topatzea horko teknikari batekin, baina hasieran egin genuen topaketa bat, jardunaldi bat, hori guztiak abiatzeko, eta, bueno, hor egon nintzen, besteen proiektuen teknikariekin, eta noski, beti eramaten dituzu etxera gauza berriak, eta, bueno, ordean, bai. Agian batzutan, bueno, ez dakizu noraino sakonduko duzun, edo noraino zuk zure ekarpenak noraino baliogarriak izango diren, zenta batzutan, hori, bi ezberdinak topatzea, bueno, ez dakizu zer aterako den, eta nik uste hor dagola interesa edo estrategia, baina beti daukazu, ez dakit, espektatiba bat edo, ostia, ez dakit, eta ni naiz pertsona egokiena hortaz hartzeko eta hori, baina hau da txekatzen dutena, bai, gakoa, no? Orduan, bai.
Orduan itxaron barko dugu azarora arte ikusteko pixkat prozesua eta ea emaitzarik izan den, beteko diren eta guzti hau. Bai, bueno, gure kasuan, bai, ikusiko, gauza gehiago aterako dira, baina azken finean gure ariketa izan da, nola berpentsatu 2-3 aldiz edo 4 aldiz, eta egoera aldatzen ari zen, eta oso ariketa intensoa izan da, orduan, eta ariketa interesgarria, no? Eta nahasten ziren gauza oso zehatzak eta teknikoak helburu orokorrekin, gero beste eragileen nola, beste eragileekin harremanak nola kokatu behar ditugun, eta ia astero testu ingurua aldatzen, ordean potente izan da, bai. Guztiek ikasteko modukoa, ez? Hori da, bai. Ez dakit, ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, ez duguna esan, guzti honen inguruan, eta horrela garrantzitsua dena edo gaitu nahiko zenukena. Hala besterik gabe, adi geldituko gara, noiz aurkezten diren emaitzak. Hori, nik uste dut, hautsiko lana oso importantea dela Pirineoan, zenta haiek lan egiten dute realitate batekin, hori, jadanik errandudan bezala, biziki presente dagoela, eta gero eta presenteago ukanen dugu errealitate hori, eta badakit hori landa eremu guztietan daukagu arazo hori, berez mendiko gunetan eta Pirineoan argi ikusten da arazo hori. Ordean, arazo erran edut, jendarte batendako gazte gutxiko etea arazo bat da, eta gero da, hau da, daukagun errealitatea, eta ordean nola lagan egin dezakegu, eta ez bakarrik nola zaindu behar ditugun gure helduak, baizik eta baita zer helduak ekartzen dauzkigu guri, haien esperientzatik, eta hori ordean baita aldatu behar dugu ikuspuntu hori, ez, zaindu behar ditugu helduak, eta baita beti izan den bezala gauza asko ditugu ikasteko haiendik, eta horregatik agroekologiatik hortik sartu ditzakegu hainbat gauzak haien esperientziatik guk zaintzeko, horrean, hor truke bat, ez? Hori da. Mila esker, Mark, gurekin hitz egiteagatik, honen inguruan. Mila esker zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Sara, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Justo atzo eta gaur urri trans ospatzen ari zarete, ospatu edo jardunaldiak egiten, Iruñean, eta zer moduz ari da joaten? Bai, urria aprobetxatzen da pizka bat transexualitatearen inguruan aldarrikatzeko, formatu ezberdinetan, aurten egoera dela eta formatoa pizka bat bereziago izan da, orduan atzo izan zen jardunaldien irekiera, hitzaldi bat eman zen Iruñan, Maizonabe hotelean hain zuzen ere, hitzaldia presentzialki egin bazen ere, plaza mugatuak zeudenez ere, stream bideetik ere egin zen, eta horrela jende gehiago jarraitu ahal izan zuen.
Eta hori, atzo egin zen hitzaldia, eta, bueno, sentsazio ona batez ere, karo, presentzialki gelditzen zara, oso jende gutxi parte hartzen duela, ez? Ezinezkoa zen gehiago. Baina, bueno, gutxienez gelditzen da hor zalantza, aber ere, beste teknologia berri honekin, bide horrekin, aber jende gehiagorengan iritsi den hitzaldia, eta, bueno, pues, sentsazio ona atzo dagokionarekin, bai. Orduan, oraindik ez zenbat pertsonak ikusi zuen, ez dago modurik jakiteko streaming bidez zenbatek ikusi zuten? Ulertu nuenaren arabera 19 pertsonak erabat hitzaldi osoa, baina 55 pertsona egon omen zirela, orduan hori ez dakit 55 pertsona horiek hasi ziren baina ez zuten bukatu edo, dena den gaur goizean egin dut ni froga, ni egon nintzen presentzialki eta orduan hortaz ez nintzen enteratu. Baina gaur goizean elbidearekin egin dut froga eta oraindik ikusgai da. Begira, eta nor zen hizlaria eta ze gai edo ze izenburu zuen hitzaldiak? Bai, hitzaldiaren izenburua zen trans egoeran dauden pertsonen eskubideak Europan, eta hitzaldia eman zuen Aitzole Aranetak. Bera sexologoa da, berdintasun teknikaria, eta gainera egon da munduko osasun erakundean landutako mundu mailako lantalde batean, eta, bueno, ez dakit jakingo duzuen, baina talde horrek stop pathologization, horrelako hitz batekin inglesez da, landu egin zuten, despatologizatzea transexualitatea. Eta orduan bera izan zen koordinatzaile lantalde honetan. Horregatik eskarmentu handiko pertsona bat da, eta, bueno, aipatu zuen hori Europan dagoen egoera, Europatik kanpo galdera batzuk ere egin genizkion aprobetxatuz, baina, bueno, Europan nola dagoen jasota egoera azaldu zuen, hori izan zen. Eta zeintzuk izan ziren agian ezakit datu interesgarrienak edo azpimarragarrienak? Hala pila bat izan ziren. Bai, begira, berak erakutsi zizkigun web horri batzuk, non hartzen datuak dauden, eta zenbait horri ezberdin, eta batez ere ni behintzat gelditu nintzen, munduko mapa agertzen zen, mundu mailan nola zegoen, eta orduan taulen bidez eta grafikoen bidez, grafikoek asko laguntzen dutela ulertzen, egoera ezberdinak itemen bidez jarrita zuten, eta orduan herri edo herrialde bakoitzak bai lantzen zuen edo ez. Orduan Europa mailan ikusi genuen item gehienak landu gabe daudela. Hori da alde negatiboa. Bai, orduan, bueno, Espainiar estatuak baditu zenbait item, baiet, baina, bueno, ikusi genuen Europan asko falta dela, landu behar dela asko, eta gainera, oso bitxia bada ere, iparraldeko Europako herrietara begiratzen dugu arlo askotan, ekonomia arloan, gizarte eskubideen arabera hezkuntzan edo beti begiratzen ditugu eta eredua izan dira guretzat, baina kasu honetarako esan behar dut, justo kontrakoa, adibidez Suezia kasu, oso item gutxi, orduan oso egoera latza bizi dira hor, bai. Eta gaur ze beste jardunaldi egongo dira? Bai, bueno, esan behar dut, Iruñan kokatzen den programazioak, aurten, bueno, egoera dela eta pixka bat murriztuago da, orduan 3 ekimen egingo dira, bat izan da aipatu duguna, atzokoa, gaur izango da bigarrena, orain kontatuko dizuet, eta 3. Mainguru bat, 3 hizlariekin, eta, bueno, zer eragina duen queer teoriak transexualitateari eragina, zer ikusia du. Hori izango da urriaren 29an. Baina gaurkoa Iruñan berriro Maisonabe hoteleko aretoan jarriko da dokumental bat. Dokumental horren izenburua Mi pequeño gran samurai da. Eta, bueno,
naizen elkarteko famili baten historioa da, batez ere semearena, transexualitate egoeran zegoen nerabe bat, eta, nola bukatu zuen bere bizitzarekin eta zergaitik, eta, hori da gaur ikusgai egongo dena. Dokumental hori, zuzendaria etorriko da, eta gero naizeneko familiak egongo dira, ere hitzaldi bat burutuko da dokumentala ikusi ondoren. Denain, esan duzun bezala, ez edukiera mugatua denez, adibidez, gaurkoa streaming bidez ikusteko aukera izango da, dokumental bat izatean ez da posible izango. Egia esan da ez dakit, pentsatzen dut ez dela posible izango, ulertzen dut jabetzaren baimenen kontuengatik eta horrela. Bai daki dokumental hau zabaltzeko irrikitan dagoela, bere estrenaldia Zinegoak erakundearen bidez izan zen, Bizkaian egin zuten Bilbon hain zuzen ere estrenaldia, eta gero programazio oso bat zuten zabaltzeko, Nafarroara iritsi behar zen, baina alarma egoera etorri zen, eta bertan bera gelditu zen den. Zein da jardunaldi hauek antolatzearen helburua zuentzat, urri trans antolatzearen helburua? Gaia mahai gaineratzea, ez? Hitz egiten ez denari ez da existitzen, eta egoera hau bizitzen duen pertsonak edo ez dira existitut, edo bere existentzia oso kaskarra izan da. Eta orduan uste dugu ezin dela onartu egoera hau. Ulertu egin behar da zer den, dibertsitate egoera bat da besterik ez, eta arrunt hitz egin, eta gure asmoa da hori, mahai gaineratzea. Hemen dago egoera hau, eta goazen normalizatzea eta bere bizitzak erraztera. Denaen, bizi dugun egoerarekin ez, ikusgarritasun gutxiago izango du hain aforo mugatuak izan da? Formato horrekin baina kontutan hartuz isiltarazia egon dela urteetan eta urteetan, eta hitz egiten zen edozein gauza txarra zela, 5 pertsonetara iristea garaipen bat izan daiteke. Eta, ere esan behar dut, Iruñan burutuko direla ekitaldiak, baina ez da mugatzen Iruñara. Beste herri batzuk ere animatu dira, antolatzera, Tutena hain zuzen ere 28an uste du dokumental berdina doala, hitzaldiren bat egingo dute ere bai, eta Etxarriaran atzen ere egingo dute, 29an uste dut beste dokumental bat, transformatzen izenburuarekin, dokumentala gehi ingurua. Orduan hori ekimen gehiago egingo dira. Orduan, eta irekia dago. Urrian kokatzen dugu historikoki, aldarrikapen data importante izan delako, urria. Baina, horrek ez du esan nahi, ezin dela egin beste edozein hilabetetan zerbait, eta orduan, Zuek prest antolatzeko eta... Bai, prest, edozein momentuan, ni hain zuzen ere naizen elkarteko kidea naiz, eta naizenen partetik, edozein herritik, ikastetxetik deitzen dutenean, saiatzen gara beti baietz esaten eta egiten eskatzen dutena, bai. Esan duzu, urria hilabete garrantzitsua dela transexualitatearen inguruan, eta zergatik da? Bai, pentsatzen dut, mundu mailako data bat da. Eta nik zehatz-mehatz ez dakitzen izan den egoera. Ez dakit lortu zen garaipen hori despatologizazioaren hori munduko osasun erakundeari dagokionez urrian lortu zelako horrelako datarengatik. Igual ez nago, ez dut dena zuzena esan, baina data importantea omen da eta horregatik mantendu da urrian. Eta urria trans, eta gero ja oso importantea da entzutea ez, urria iristen da urria trans, eta orduan, errezago ere gogoratzeko ere existitzen dela eta antolatzen direla data horietan, hilabete horretan.
Gainera, hau ez da lehenengo urtean, aurreko urrietan ere egin dituzue jarduerak. Aurten desberdin ez, baina mantendu duzue. Bai, parte hartzen du Iruñeko Arrotu, dela LGTBI zerbitzua Iruñeko udalak duena. Iruñeko udala babesten du. Naizen noski, transkolore, transhelduen elkartea, eta bileretan beste erakunde batzuk parte hartze izan dute, interesarekin, zerbait aportazioren bat egiten alba dute, prest adierazten diren, naiz eta ez izan bereziki transexualitatea lantzen duten taldeak, ez? Baina, oso aberatsa dira, indira bilera aberatsak, eta gero emaitza da antolatu den, eta bai, aurten igual esan dezakegu pixka bat, pobreago dela, ez? 3 jardueretan gelditzen da, baina gu pozik aurrera ateratzearekin, dagoen egoerarekin ere oso pozik gaude aurrera egin ahal izateko. Eta somatu duzue urtetik urtera agian aurrera pausoak ematen direla? Nik uste dut baietz. Baina, oraindik falta da asko lantzeko. Despatologizazioa hau aipatzen nuela lortu zen 2018 urtean, atzo esan dezakegu, ez? Oso gutxi pasatu da, orduan, egunez egun hitz egin behar dugu eta jarraitu behar dugu erabat normalizatu arte, baina uste dugu baietz. Adibidez, gaurko dokumentala estrenatu zutenetik, egin duten tokietan plazak betetak izan dira. Nik aukera izango dut gaur ikusteko lortu dut plaza, baina beste batzuk ez dute lortu. Eta estrenatu zutenean ez nuen lortu plaza. Interesa interesa badu, eta orduan lortu dugu hori gaia interesa pizten du, eta ikastetxetatik ari dira deitzen eta lantzen, eta orduan, esan dezakegu interesa izatearena lorpen bat dela, eta hori jarraitu behar dugula, bide horretatik. Orduan, gaurko dokumentala, ezinezkoa izango da ez ikustea behintzat gaur, baina gero aipatu duzu ere Iruñean beste solasaldi bat egongo dela, eta horretara joateko aukera dagoela, streaming bidez ikusi daiteke? Pentsatzen dut, atzokoa bezala, stream bidez ikusteko aukera egongo dela. Hitzaldi bat izango da, edo, ez dakit, mahai ingurua deituko dioten, pentsatzen dut, 3 islarik parte hartuko dute, eta izango da 2 formatoetan presentziala. Nik momentu honetan ez dakit plaza gelditzen diren presentzialki parte hartzeko, pentsatzen dut deitzearekin, arrotu duen telefono zenbakira deitu behar da, hori derrigorrez da plaza erreserbatzea presentzialki joateko. Baina gero via streaming bideetik nik uste dut aukera izango dela. Atzo egin bazen, ez dut uste arazorik egingo denik. Hori bai, pentsatzen dut egunean bertan edo, abisatzen dutela zein den esteka ikusi ahal izateko, bai. Aukera hori izango dugu, interesgarria izango da solasaldi hori? Pentsatzen dut baiet. Egia esan da, plataforman lantzen zirenean proposamenak, proposamen pilo egin ziren, hainbeste gauza daude lantzeko, eta, mahai gainean genituen proposamen pilo, baina gero esan behar dut, Iruñeko udalak lagundu duenez, Iruñeko udala izan dela azkeneko aukeraketa egin duena. Orduan ulertzen dut oso interesgarria ikusi duela eta horregatik lagundu egin duela eta aurrera aterako da horregatik hain zuzen ere, orduan, bai. Ez dakit, bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, esan gabe, ala mezuren batekin bukatzea gustatuko litzaizuke? Esan gabe ez dakit format honetan nola ez dagoen aukera jendea galderak egiteko, hori jendeak egin beharko zituen galderak, baina ezinezkoa denez, ez dakit besterik ez esatea, zalantza minimoa duen pertsonari eta bere buruari galdetzen diona zer da transexualitatea, zalantza minimoa duenari entzuteko eta
berpiztuguneak daude, ez? Adibidez, Iruñan Arrotu dago, bertaratu daiteke, Nafarroa mailan Katalingune da zerbitzua, eta gero, bueno, pues, elkarteak daude, helduen elkarteak, Transkolore da bat, eta, bueno, pues, gurea naizen adin txikikoen familiena gara, orduan ere, familiren bat zalantzaren baldin badu, bere umengan zalantzaren bat sortu baldin bazaie, eske ume hauek oso argi izaten dute, argi ikusten ez duguna, gara helduak, informazio gutxi dugulako. Orduan, zalantza minimoa duena, mesedez, gurekin harremanetan jar dadila, eta aukera hau ematen denean hitzaldiak edo beste formatuak dokumentala kasu, parte hartzen gonbidatzen ditu. Bai. Mila esker. Vale. Zuei ere hitza emateagatik, mila esker benetan. Hurrengo arte. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Aste hontan Berriobeitiko euskara zikloa ospatzen ari da. Gaur bertso saioa eginen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 8:00. Julio Soto, Uxue Alberdi, Erika Lagoma eta Xavier Terreros arituko dira. Doainik izango da, baina lehenagotik gonbidapena hartu behar da kulturetxearen atezaindegian. Gonbidapenak eskuragarri egongo dira 4:00 aurrera. Eta ziklo honekin amaitzeko, igandean haurrentzako berrera bizi ikuskizuna egonen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 6:00. Sarrera musutruk izango da, baina gonbidapena lehenago hartu behar da kulturetxearen atezaintzan arratsaldeko ordutegian. Horretaz gain, gaur 6:00 Orkoiengo gizarte etxean, Gari Montxo eta Jose Lontxoren ikuskizuna egongo da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Gaurko egunarekin jarraituz, Arangureneko auditorioan,
Zaldi urdina antzerkia egongo da arratsaldeko 8etan eta 6 euroko sarreraren truke. Horretaz gain, Navarralde Fundazioak antolatuta, gaur eta bihar herrigabetuak jardunaldia ospatuko da Iruñako Zibikan aretoan. Herrien despopulazioa eta biztanleriaren gehiengoa hirietan biltzeak landa eremuetako ondarean duen eragina aztertzea izanen du helburu jardunaldiak. Eta gai honen inguruan eztabaidatzeko, hainbat sektoretako adituak bilduko dira. Programazioa online kontsulta daiteke eta hitzaldiak streaming bidez jarraitzeko aukera ere izanen da. Bihar, bestalde, uharten eta arratsaldeko 5:00 Aioko txotxongilo kontaketa eta itzal ikuskizuna egongo da 4 urtetik gorakoentzat eta 3 euroko sarrerarekin. Bihar ere, baina 6etan, Juslarrotxako Zibiboxean, Ameli eta Xirrikituen Jostunek ipuin kontaketa musikatua izanen da 3 urtetik gorako haurrentzat. Jarduera hau musutruk izango da lehenagotik gonbidapena eskatuta. Horretaz gain, ipuinak ipuinen 4. jardunaldia ere egingo da larunbatean geltokin. Ara, ipuinaren kontaketa izango da aste honetan. Miren Asiain Lora idazle eta ilustratzailearekin eta Maider Ansa Zugarramurdirekin kontalari gonbidatu gisa. Nafarroako gobernuak adostutako aforo murrizketak direla eta aste honetan 2 emanaldi egingo dituzte, bata 6etan eta bestea 7etan. Gainera, plaza online erreserbatzeko aukera dago, aforo oso mugatua izango baita. Igandean, gainera, arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian zurginaren ipuina antzerkia egongo da aurrentzat 4 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean ere, arratsaldeko 7etan, Losers antzezlana eskainiko dute Aranguren Ibarriko auditorioan 6 euroko sarrerarekin. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, bukatzeko, CEPAEN-en proiektu berriaren aurkezpenaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, oregoteagatik eta asteburu ona pasa. Ados, Jon Garai naiz eta nire kasuan Ekoaldeko koordinatzailea. Ni lehenengo nahi duana da eskertu gaurkoan, etzera prozesu guzti honetan gure ondoan egon diren aktore guztiei, eskertu zuei ere, noski hemen egotea. CEPAEN-i bereziki, guretzat oso lagungarria izan delako izan dugun laguntza, baina honetan ere noski ere ikastola, guraso, sukaldari, eta gondien hainbat ekipo, ziurrenik denon parte hartzerik gabe zinezkoa litzateke horrelako egoera batetara ailegatzea, ez. Nik saiatuko naiz, saiatu ez, Ekoalde zer dan 2 hitzetan botako dizuet, eta aukera izanen dugu hemendik kanpo ere, nahi izan ez gero, ondorenean, sakondu nahi baldin baduzue, horretaz aritzeko, ez. Ekoalde, egun, 72 ekoizle ekologiko napar osatzen dute. Bada, gure oinarri nagusia da, Nafarroko ekoizleak izatea eta Nafarroan produkzio hori edo elaborazio hori burutzea. Hori da nolabait biltzen gaituena proiektu honetan. Gurea elkartea da eta irabazi asmori gabeko elkartea. Hori da eta gure oinarrien baitan, pixkat zirkuito laburra, kilometro 0 eta landa garapena dira helburu nagusiak. Gure lanlerroak badira minoristak, kolektibitateak eta berriki ere partikularrei begirako salmenta ere martxan jarri dugu. Eta Ekoalde sorrerarekin batera zer sortu zen, ekoizle hauek norbanakoak egin beharreko lanketa modu integralean osatzen. Alegia guk laguntzen diogu logistika integral bat aurrera eramaten, fakturazioa, logistika, banaketa, eta bar. Bakoitza bere egin ordez, elkartu egin ziren, elkartea osatu, eta nolabait bere produktu guztiak mahai gainean jarri eta aurrera eraman. Hori da Ekoalde, eta aipatzen nuen bezala, lerro horietako bat, noski, zera kolektibitateen gaia da, gaurkoan aurkezten ari garena. Zentzu hortan niretzat oso garrantzitsua da, azpimarratzea Silbiak aipatzen zuen, eta da, sukaldaritza kolektiboaren garrantzi estrategikoa. Gure ikuspegitik gutxienik, zergatik den hain garrantzitsua. Guretzat garrantzitsua da gainera, bai arlo publikoan zein pribatuan, batetik, aipatu den bezala, elikagai osasuntsuak unibertsilatzeagatik, besteak beste, ekimen hauen bidez, jakin badakigulako, eskola guztietara, jantoki guztietara, jaki osasuntsuak eramaten ditugula, berdin da bakoitzaren egoera zein den, eta guretzat hori sozialki ere garrantzitsua da. Bereziki eta gure ikuspegitik, bada
lehen sektore hau garatzeko aukera paregabea. Guretzat ezinbestekoa da, horniketa bateratua, eskaintza zabala eta kombinatuan aurrera urrats berriak emateko, ez? Hori horrela izan da, garrantzi berezia dauka gurean, eta lehen Silviak aipatu zuen, ekoalde esan bezala 70 ekoizle baino gehiago biltzen duen, guretzat saio polita izan da, honetarako ere prestatzeko alegia. Ekoalde ere bere burua prestatu behar izan du, erronka honi aurre egiteko, ez? Guretzat horregatik ere garrantzitsua izan da. Eta zen izan da, proiektu honetan gure parte hartzea, ez? Gu bereziki garrantzia ematen diogu, ikastolekin lantzen eta ginen ditugun akordioak, ez? Azken finean, bai produktu ezberdinen prezioak eta erosketa moldeak lehenengo sektorearekin adostea. Zergatik, zer implikatzen du honek guretzako plangintzatzeko aukera, ez? Bestea beste, bizi dugun egoera berezitu hontan, lehen Silviak ongi azaldu duen horretan, gure egunerokotasuna, gure ekoizle guztiek merkatuaren baitan bizi dira, eta honek lehenengo aldiz aukera eman digu akordio hauen ondoren plangintza bat egiteko. Hitz egiten ari gara, hasiera batean guzti hori zehaztu beharko dugu, baina urtebeteko akordio ez, eta horrek aukera paregabea ematen dugu gure ekoizleek ere denbora nahikoarekin pentsatu, plangintzatu, eta benetan bermeak eskaini ahal izateko, ez? Eskaera hori egoteak izugarri laguntzen du sektorea estrukturatzeko garaian. Alegia, egun dauden ekoizleak plangintza bat atzean izateak baldintzak ematen dizkie, berme batzuk ematen dizkie, eta ez bakarrik hori gure ustez ere horrek geroan zabaltzen doan enean ere sektore berriak implikatu ditzake ekologikoan ere ekoizle bezala urrats berriak emateko, ez? Eta uste dugu ere, noski, eta hoia da ekoaldearen erronka, gu ere behartzen gaituela eskaintza hori modu egokian egitera, ez? Eta hori ere profesionaltasun ikuspegi horretatik ere erronka handia da. Bukatuko dut, aipatzen gure ustez, gaur erakusten ari garen proiektu hau ze ondorioak usten dituen, ez? Guretzat ezinbestekoa da, horrelako proiektuak ezinbestekoak dira Nafarroan. Ikusten badugu gainera bizi garen kontestu zaila, egunero zuek hitz egiten duzuen hori eta egunero pairatzen duguna. Guretzat, nolabait, zertidumbrea, pixka bat eskainiko duen halako aukerak eta proiektuak bermatzea, lasaitasun handia eskaintzen dio gure sektoriari. Bigarren ikuste dugu ere, nahiz eta gaurkoan, kaso alde pribatuan hitz egiten ari garen, baina administrazioaren ere konpromisoa ezinbestekoa dela, bide guzti honetan. Halako proiektuan laguntzeko esan nahi da guk denok urratsak eman behar izan ditugulako prest egoteko, eta halako proiektuak ere bideragarriak izateko, ez? Hemen sortuko dena balorean jarriko du ekoizleen lana, Silviak ere aipatu du, bermatuko dugu azkenean ekoizlea dela benetan balore hori hartuko duena, eta ez erdibideko ezer, baizik eta harreman zuzen horrek ekoizleari berme hori emango dio, eta nola ez, bermatzen du hurbiltasuna, bermatzen du ezagutza, harremana, eta bizi garen egoera hontan uste dugu ere plus handia bada, ez? Azken finean, nik uste dut askotan aipatzen da, edo lokal, edo global, edo aipatzen den hori, uste dut hau adibide badala, eta gu gutxinik horrela bizitzen ari gara, gure aletxoa da, honetan ere, eta lujo bada parte hartzeko aukera izatea. Gure kooperatiba nortasunari leial, gure izaera kooperatibo hori guretzat garrantzi bereziko ikurra da, niek eta hemen atzean ditugun ikastola parte hartzaileek Janos programaren bitartez, Nafarroako hainbat elkarteren arteko lankidetzarako aukera ezin hobea eman digute. Hementxe daude Zepaen, Ekoalde, eta guretzat benetan garrantzitsua da gure inguru hontan, sektore ekologikoan, nekazaritza ekoizpen ugari daude lurralde hontan, holako kolaborazioak sortzea. Guretzat nekazaritza ekologikoa ez da bakarrik elikagai seguru eta osasungarriak ekoizten dituen zerbait. Tresna ezin hobea da gure lurraldeko ekonomia, gizartea eta ingurumena ere kudeatzeko.
eta horrela gure elikadura subiranotasuna aurrera egiteko. Neurozientziak gero eta interes handiagoa pizten du hezkuntzaren komunitatean. Prozesu biologikoen eta giza ikaskuntzaren arteko elkarreraginak hobeto ulertzen laguntzen digulako. Gaur egun, nutrizioa, kirola eta aisialdia bezalako ingurumen faktoreek garunaren funtzionamendu optimoan duten garrantzia, evidentzia asko ditugu. Horregatik besteak beste, hainbesteko garrantzia ematen diogu efektu holistikoari. Ongizate fisikoa eta intelektuala eta burmuin emozionalaren eta kognitiboaren interakzioak interdependentzian jartzen bai ditu. Haurtzaroan, aldatzen hain zailak izango diren elikadura ohiturak ezartzen dira. Elikaduran eta bizimoduan ohitura egokiak izan da, modu positiboan laguntzen dugu gorputza eraikitzen eta modelatzen, eta osasuna eta errendimendu fisikoa eta intelektuala hobetzen. Elikadura osasungarria eta orekatua funtsezkoa da haurraren osasun egoerarako, eta erabakigarria organismoak behar bezala funtziona dezan. Hazkunde ona izan dezan, ikasteko, komunikatzeko, pentsatzeko, sozializatzeko eta giro eta pertsona berrietara egokitzeko, gaitasun optimoa izan dezan, garakepen psikomotor egokia izan dezan, eta azken batean, gaixotasun batzuen agerpenean eragina duten arrisku faktoreak prebenitzeko. Horregatik, ikastolen elkarteak, Janos izenarekin bataiatu dugun programa, jantoki osasuntsuak esan nahi duena, Janos proiektu honek badu Janos, Janus, Jano, erromatar panteoiaren jainko zaharretako bada. Garai arkaikoan ereintza eta uztaren ziklo naturalei lotutako jainkoa besterik etzena. Jainko honek bi aurpegi zituen, bat aurrera begira zegoena eta beste bat atzera begira. Eta aukera hori guretzat egokia izan da izen hau ematerakoan ere. Janos proiektu honek iraganari ere begiratzen dio, badakigulako honek iraganak baduela gure orainean garrantzia, eta honek baldintzatu egiten duela. Eta badakigu ere etorkizunari begiratu nahi diogula, eta simbolikoki gazte, haur, ongi elikatuak irudikatu nahi ditugula, osasuntsu irudikatu nahi ditugula. Por eso, la Federación Navarra de Ikastolas pone en marcha el proyecto Janos, que en euskera es Janos, jantoki, osasungarriak. Pipo Pescadorrek Maria Karakolito liburuan esaten zuen bezala, ondo jatea ez da gutxi jatea, ez da gehiegi ere. Osasuntsu, aberats eta era askotarikoa pozez jatea da. Ikasleei behar dituzten mantenugaiak eramatea, haurrarekin edo gazteekin harremanetan dauden pertsona guztien zeregina da. Familiak, hezitzaileak, kirol entrenatzaileak, ikastolok esperientzia luzea dugu familiekin batera eta modu koherentean lan egiten. Eta badakigu horrela bakarrik lortzen direla emaitza onak eremu guztietan. Janos proiektu hau datuetan. Momentu hontan, 3 ikastola berri hasi dira proiektu hau garatzen, hemen atzean daudenak, Jaso ikastola Iruñakoa, Padez Igande ikastola Atarrabiakoa, eta Tantiromairu ikastola Lezakakoa. Esan beharra dago, proiektu honek igaz izan zuela abiapuntua, Tuterako Argia ikastola izan baitzen lehena sartzen proiektu honetan, eta bere esperientzia positiboa izan da guretzako referente bat eta orientabide bat. Badira beste 3 ikastola ere, urratsak ematen ari direnak norabide hontan, naiz eta aurten ez diren sartuko, eta horiek dira Tafallako ikastola, Bianakoa eta Zangotzakoa. Egunero proiektuenen bitartez 1.980 menu emango dira. Urte osora honek suposatzen du 260.000 menu. Proiektuan dauden ekoizle kopurua 23koa da, eta Silviak esan duen moduan, sartuko ditugun produktu ekologikoak izango dira arroza, oloa, pasta, lekaleak, irina, kontserba, arrautza, barazki eta fruta anitza.